munduak minutuak pasatzen dira, egunak dituen orduak bezala, hilabete urteak berdin dijoaz, tamalez guere haiekin goaz. Denbora asko edo gutxi inork ez daki, naizta pasatzen den ikusten denak. Luzea edo mota den, nola igarotzen ikusten dugunaren baitan egon. Bizitza ororen altxor preziatuen aurra da, zenbat dugu soberan, noragoazen ere ez dakigu baina. Aurrera zer da denbora, hori da dilema, bakoitza bere esanahia ematen diota. Zer da denbora, hori da dilema, bakoitza bere esanahia ematen diota. Daukagun denbora hori nola banarazi, zein zati eman momentu bakoitzari. Atzeko edo aurkari izan duzun hori, eman garantia zure denborari. Ez ziarro egon nahi du nire iraganaz, torkizuna buruan eta oraina erabat ahaztuta. Aurrera zer da denbora, hori da dilema, bakoitza bere esanahia ematen diota. Zer da denbora, hori da dilema, bakoitza bere esanahia ematen diota. Hautatzea dela, zein da zure aukera, lana, ropa edo bikotea, erabaki garaiz eta aurrera. Zer da